Danbaka musikalieketako finalaren aurreko Danbakast saioa da aste honetakoa eta ondorioz, begi bat ostiraleko finalean jarrita izango dugu. Delbal, Rebel Noise eta Malko talde finalistekin izango gara, eta haien azken ordukoa jasoko dugu. Eta final handiaren gaineko xehetasunak emango dizkigu jokin berezi hartuak. Bide lagun izango ditugu eraberean gaurko saioan batetik, Iker Martinez de Zuazo, ibilbide luzeko musikaria, Danbakan finalista izatea zer den badakiena. Besteak beste, Potenkin talderekin finalista izan baitzen 2004ko lehen edizioan. Eta arekin batera, Beñat Etxebarria edo Kera, euskal diseinatzaile grafikoa izango dugu. Bergarako ekinez, jaialdiaren irudiaren ardura dauka Kerak. Erreportajean bestalde, Pletina ekoiztetxeko Maite Ponferrada aurkeztuko dugu, Aitziber Aranburuzabalak. Kaixo musikazale, irudiaren erritmora ingo dugu berba gaurko Danbakast saioan, astu barik noski, final handixaren atarixen gazela. Azteko eta behin, kaixo Beñat. Kaixo, Diego. Kaixo, Iker, ze moduz? Kaixo, zondo. Bueno, gonbidatu moduan Beñat Etxebarria Kera moduan ezaguna zarela, diseinatzaile grafikoa, hainbat arlotan, bereziki irudiaren arloan eta diseinuan ibilitzakoa, gaur egun, zerekin zabitz, Kerak badakit eta agenda betea daukola. Zerekin zabitz ontxe bertan, Beñat. Bai, proiektu ezberdinak dauzkagu garatzen, batzuk oraindik ez dinak publiko estatuko igual bai. Horre, Brigada Loko gora eta bera, ekinez bera ere, eta gero, laster aurkeztuko egun face-to-face jaialdia, bigarren urte izango dena. Eta, nagusiki horretan. Gero eskutuko, sukaldeko lan batutan ere gabiltza, así que, horrekin. Burua etengabe, ez da? Bai. Zaitu beharko gara hobeto antolatzen dena, ez da, gehiago iristeko, ez da. Brigada Loko aipatu dozu, eta bertan egon gitzen seminarixoan ostiralean aurkeztu zanean, 3 bideoklip bide baten esan nahi diskoaren bueltan egindakoa. Hau ez da normalena izan, hau da, bideoklip bat presentzialki eta 3 baten kontatzearena, hau modus operandiz berri bat da, edo, baina zer da pasau dana? Ez da, eta gero igual itzaino dugu luzeago irudiaz eta, baina, talde batzu egin dute apustua irudia edo behintzat ikusen entzunezkoa gehiago lantzeko, eta brigade horretan da, belez, orduan egin duten ikusten proposamen berria euren musika arloan, eta emaitza oso hona izan da. Aurrekoan ikusi genuen seminarioan, eta horrek sortzen duen irrika, gainontzeko diska oso entzuteko. Ados. Iker Martinez de Zuazo, ibilbide luzia daukotzun musikarixa, aspaldixen musikaren bueltan, gaur egon Keiarekin bereziki, eta badakit jakin, oinatiko Gaztelekuan kontzertu bat musikintela aurreko asteburuan, Delirium Tremensen telonero. Zer moduz joazen kontzertua? Ondo. Bete izan, soldat famoso bat. Soldataren kultura, hemen behizpide izan duguna. Egon gube konsegigu dugu soldauta, gizin bat Deliriumen soldauta zen, baina, etxian zan, lagun asko, aretua beteta, eta oso posik, oso komodo. Guretako Gaztelukoak pina bat etxia hartzalean fateza, eta inugarte dau antolaketan, eta teknika isa Emanuel Estudio, eta oso gertuko jentia, eta oso posik etxia moan, eta bai, plazen handixea izan zen, bai. Keia badakit gainera, bideoklip bat kaleratu berritxan, horre zuibilizarela lanien, irudixak badauko lako irudi garrantzia. Bai, handixa. Komentauko gero, baina, klaru da, inok oso jente gutxik entzuten dagoela musikia begisek itxila, o paretara begira, danak pantaiara begira konsumiu, ikusten du, entzuten du musikia, eta bai hor zerbait emutia oso importantea da, eta gure saiaketan gara gure txikitasunetik, gure humildadetik, baina saiaketan gara aldan proposamen honenak itenaz. Ados. Kera, zuetako galderia onguen, irudixan garrantzisa, eta gainera, irudia ez bakarrik bideoklipei dago kizionez, baitxa, talde baten markari eta logoei, eta zu hor, esperientzia badaukotzune pertsona bazara, zer beharko leuke logo batek musika talde baten dako? Zertan oinarritzen zara zu, adibidez, Brigade Lokoren logo berria ataratzerako orduan? Bai, nik uste dut azkenan emaitza grafiko horiek izaten direla lanketa prozesu baten emaitza ez. Eta orduan guk hasiera batean egiten duguna bideza, informazio bilketa bat egin, adibidez kasu honetan brigadetarrekin hitz egin, ia zer nahi duten, diska berria daukate, irudia aldaketa nahi dute,
nondi joango den batetik diska eta bestetik eman duten edo neratu nahi duten irudi hori ez. Orduan gu hor saiatzen gara egiten analisi bat, proposamen bat egiteko zer den garrantzitsuenak kasu honetan edo zer potentziatu behar den, edo dena alakoa. Orduan adibidez irudi aldaketa honetarako proposamena zen hartzea hain berezia den euren logotipo hori dena dinamita eta hain pisu asko daukana edo behintzat. Denon ja burmuinan geratu da. Bai, hori da, denon burmuinan dagoen elementu bat horri ustea, nolabait keinu bat eginez ordura arte egindako etapa guzti horri, eta gero adibidez, tipografian igual modernoago bat, edo horrelako bitaketa bat eman, baina ezaugarri klasiko batzu mantenduz ez. Ikusten da, adibidez, remateak edo horrelako gauzatxoak ez. Eta gero, geometria adibidez nahiko presente egonda azkenengo urteetan, horri ere ustea. Eta, nolabait ematea irudi aldaketa bat, baina behintzat mantenduta. Oinarri edo sustrai horiek ez. Orduan, hortik abiarazten da. Ados. Eta logo berri honek, burua uste asko, proposamen asko eskaini eta gero eseskoa jasotzen duzu, hasieratik ja badakizu arrakastatuko dela, brigadetarrei gustoko jakela, hori ez da erraza izango. Oso prozesu ezberdinak dira eta guztiak saiatzen gara disfrutatzen prozesu guztietaz. Egia adibidez, igual talde batekin hasieran ematen zula, jo puntuan hasieratik, eta hori eskertzen da, lan prozesua errazagoa da, eta gustora gozatzen zu lanen, tal ez dakiz zer. Baina, besteak zuzatutan igual tokatzen da gehiago garatzea eta proposamen gehiago egitea, eta azkenan saiatzen gara behintzat emaitza fin bat lortzen, ez? Orduan, brigade lokoren kasuan, gu oso gustora biltzen gara eurekin lanean, eta orokorran lan egiteko askatasuna badaukagu, orduan oso pozik gaude. Ados, guazen brigadez apur bat alde batera utzi eta ekinez jaia musika jaialdiaren inguruan, arek be, eki dagoelako irudi aldaketa bat. Bai, horre badago komunikazio lantalde txukun bat, ez ni bakarrik, eta hasieratik garatu izan dugu irudi bat, nik uste dute kontzeptua fintzen joan garela, eta urteko kontzeptu nagusia nik uste dela kaleko oinuen elkargune hori ez, horren errebindikazioa, eta orduan gu saiatu gara, saiatzen gara nik uste beti publikoa eta erdigunean jartzea eta benetan ondo zaintzea eta garrantzi bat ematea. Orduan iruditegi osoa joan da, pur bat, ekinezen ematen diren oroitzapen horiei helduta ez, edo publikoaren gozamen hori potentziatu ez dakitu, pur bat horiak kontzeptua, eta horretan oinarritzen da batez ere, orduan ez dakit ikusi dituzen euskarri ezberdinak, baina gorre publikoa askotan asalten dena, musikariek ere baukate bere protagonismoa, baina ez da inbeste, ez dago erdigunean, ez beste batzutan. Bigarren plano baten geratzen da, bai. Bai, eta azkenean guk hitz egiten dugunan elkargune batetaz, ari gara musikaria, publikoa, txanda egiten da bilena, ez dakit buelta horretan dagoen jende guztiaz. Ados, maiatzaren 30 eta 31 berezia izango da, ezta? Bai, beharko, bai. Ez dakit, gu bintzate gotxu gaude, eta uste dute jendeare horrela biela bintzate kalean jasotako harreragatik eta, beraz, uste dugu benetako, ekimen oso polit bat aterako dela. Ados, Iker, eta ekinez jaialditxe izpide daukogula, apur bat iruditik urtengo gare, baina, ekinez moduko jaialdixek, zela baloratzen dituzuzuk, debago jenean gaur egun eta jaialditxa badaz, eta hitz egin dugu jaialditxen inguruan, Mondran Roll dala, eta bestelako jaialdi batzuk diela, udaleko kultura saiek antolatzen dituztenak, baina hau akaso, musikarien gandik edo musikarietatik gertu dauen eragilenetik urtean ekinez jaialdia zikitzea. Niretako isa milagro bat da, porque badoz festivalak, Minazo Festival, apoio instituzional asko dakon festivalak, kezi gazteak, kezi ratixak, kezi periodikoak, kezi... Eta, nik benez egon eta asko zauketan, baina ikusi honetik jente gaztiak injako eta jente independientiak eta injako festival bada eta sekulako garrantzia dago eta sekulako handixa da, jente asko mobitzen dago. Eta nik uste hori bai dela milagro txiki bat ez, askotan berbaiten da, kezi mainstream eta mainstream ez eta hori dana, eta badau hor publiko haundi bat, publiko zabal bat, eskala erketan, medio generaletan, eskala erketan EITB-en, eskala erketan ino ez, eta tremendako enjarra dakola ez, eta hori oso
Desde luego, ni instituzioetan baldin banagoen, o baite baldin banagoen, emongo nosten ze pentsau, ez? Nun gauz, ez? Ze irakusten du herri hontako medio principaletan, eta gero ze daukalian, ez? Distantzia potentea hor. Ados. Zuki bilbide bat badori dezu, Miker, latzenetik hasi eta gaur egungo keilar arte. Eta irudira bueltatuz, eta zure esperientzian oinarritxuta, zelako garrantzia eduki dau irudiak euskal musika estenan, hasita, hasi zinenetik eta gaur egunen arte. Evoluziorik badukotulak segar nabarmentzekorik irudixaren garrantzisei dago gizonez? Hombre, nik uste gero eta gaixo, Beak horretzen eben, asunto hori danak, kezi logoa landu, soporte diferentiak, hasierako garaietan ez zien olako. Hori izan, a lo loko, loko nahi naiz, latzenen lehenengo diskuan, portadia zela ingeben, eta hori izan, akorrein naiz portadia ingebela, eta behitu logoa, logo batik berbain da behela. Portadia ingeben eta astu xakun tituloa jartia. Eta diarri nahi donostitik, eta titulua zer, eta titulua hau da, Kontzientzia del Infernua. Eta, jarri zuek zerbait hori, eta Kontzientzia del Infernua figaien bezai, da, ez da zango, o Arial, o Times New Roman, nahi benetan, ikusten duzu, eta zan, hartu, portadia, Kontzientzia del Infernua, venga. Brutal. Hola san, hola bizikinan. Eta gero bai bideoklipak eta bai gero etorriko ziren, apur bat hasierako helburuen artean ez. Latzenekin ez ziren bideoklipik, japonekinekin bai, baina latzenekin eta nirekotan rekordak berba betzala inorri buruz, etzagoen. Eixak jatzenean, olatu gainean zozenean eta oso funtzionekin da baina, ez duzula planteo egiten ez, baina ez orduan etzagoen. Orduan, asko garatu da teknologia digitala, orduan biru asko bila zan hori egiteko, eta ez eben egiten edozinak, nego gorriakek, eta diru asko bukan jentiak, eta orduan zoen mobilik, mobil batekin bideoklip bat egin zeke bio. Teknologia musika demokratizatu daben moduan, musika bera irudia bideoklipak grabatzeko aukeria, bai, ez da, gaur egun, edozein, esan duzu moduan, edozein mobilekin, gaur egun, edozein irudi edo bideoklipak izan, eta gero sartuko gare horrez, zela konsumitzen ditugune bideoklipak gaur egun, baina bideoklipa izan, reel bat izan, edo beste edozein bideolirik, edo lako gaur egun dezen berba berri honek, ez da. Kera, zuretako galderia, Brigade Lokorekin, nahiko hasieratik, bai eukida biela Brigadetarrek hasieratik irudixa oso presente, ez da? Bai, ez dakit zen izan den euren hausnarketa horretara iristeko, baina, nik uste demorarekin dinamika ezberdinak egin dituzela, ez? Burrandokate intxortako bideo landura, kriston lanketa egin zuten. Bai, eta gero inkluso euren bidaiak ere grabatzea dituzte, ez dakit, nolabaiteko iruditegi bat sortu dute edo nolabaiteko, horrein menak dira azkenan bideo formatuan, eta uste dut oso aproposa dela, eta gero inkluso proposaen berri hau ere oso ondo datorkela. Uste dut, azkenan jendeak ere ulertzen dituela taldeak, ez hainbeste, zentzu zabalago bat ematen diotela ez dela inbeste igual jota, jun ez da gindola eta jo kontzertua, baizik eta sartzen dira oroitzapenak alik eta oroitzapenak alik eta gehien biltzen edo ez dakitalako kontuak. Eta igual horregatik da euren edukialakoa. Ados. Musika konsumitzeko oitxurak, baina baita bereziki irudira ekarritxan. Gaur egun, musikazale arruntak badauko pazientzia nahikorik bideoklip bat osorik ikusteko, hau da, ez duzu uste gaur egun 40 segundukin nahikoa dela, edo zinetako erantzuteko galdera. Nik uste dute TikTok eta gauza hauek asko bizkortu dutela prozesu hau, eta jendearen atentzioa asko murriztu dela. Orduan, bideoklipak ere abestien egiturak eta bera ere aldatu da. Ja, estribilloa, igual 30 segundoa sartu behar duzu benetan engantzatzeko, ez dakiz zer. Eta azkenan hau bideora ere eramaten da, eta geroz eta kontenido bizkorragoak, edo ez dakit, horako iruditegi oso bat sortzen da. Eta azkenan pazientzia behar da, seriak eta, bertatik dator, seriak berak ere murriztu dute euren edukia, eta, prozesu oso bat. Azkarra egiz gara bizi? Bai, ez dut baiet. Zeuk? Bai, ni ados nago, azkenean badau entzule aktiboa o entzule
interesadakona eta dedikatxeagona denporia, basikamente entzule gaztia da. Entzule gaztiak konsumitzen dago, jasotzen dago musikia, sare sozialetatik, Instagram, TikTok, YouTube, eta hor elementuak oso motzak dira, eta oso azkar pasatzen dira, oso zaila jenteak bideoklip oso bat ikustia, interes asko duki bideu. Eta proposamena bera igual ere moldatzen dela, ez? Bai, claro. Zera igual, eta neozu, abesti txukun bat egin duzu, eta neozu abesti hori entzutea, badakizu ja bideoklip bat egin behar duzula, bideoklip hori txukuna izan behar dela, bideoklip horrek izan behar dutela hainbat ezaguarri jenderekin benetan konektatzeko, eta azkenan ez dakit, zarantza sortzen da, ja, egin duzun hori den, zuk egin nahi zenuena, edo publikoak entzuteko dauzkan bitarteko ezberdin horiek, ez? Zaila oreka hori, ez? Lehen aipatu duzu, abestien egiturak eta zuetako Iker galderia, 30 segundako estribillo bat sartu behar izate hori. Claro, noraino dau artistaren sorkuntza eta noraino gustatua izateko behar hori, ez? Oreka hori, ze iritzeko? Ez da barrixa hori, egizazun, nio goinakorra dina, ez lehenengo disko garra genean latzenekin, eta lastana famosua, ez? Eta ja orduan, akorrein naiz, Carlos Creator produktoriak, gaina estuizioan bertan, bere barrabil galantekin, estuizioan bertan proponetzen edela introak endu, eta sartzailea zuzenean estribilloakin, eta bizatea hori, ja irrati garaitik be bat horrez, irrati izan funtzionatzen eben, referentzia principala zan momentuan be, jenteak ja produktoriak eta disketxeak bai bide behin aldan azkarren estribillo bat egotia, aldan azkarren arrapo eta entzuteko hori ez. Orduan ez da, baina oin usteot, ja exageraba dela, porque atzenean elementuak, akzinuak ikusten duzunak, dia horrilak, eta bihuzun zerbait dia, ze bestela, zaien da urrengora ez, eta gero egisa da, azkenean pentsatzen duzu hori dela oso importantia, baina gero ikusten duzu funtzionatzen dauen gauzak eta askotan ez doia hortik. Beste zehose dau, seguramente inoek bestakiguna zedan, baina zehose dau hor eta normalian zehose hori dator, jo que se, bihotzetik, o benetako zehose nostraikia, o zaila da jekitea ze funtzionako dauen, eta bai, irizpide batzuk eta baina gero ikusten duzu gauza batzuk ez duzu, hau, ez da komertziala, hau, inok bezemen espero, eta honek funtzionatzen dabil, eta... Adibidez zehatz batera ekarritxa, lastana sortzen duzuenean zuek basauketzuen sensazio hori honek sekulako arrakasta eduki behar dago? Ez, baina bai konsensazioa oso txulo geratu zala. Jode, balada gu jebixe ginean eta zekan ostea. Baladon. Baladon. Gero funtzionoko dela, inope zekizen. Gertatzen da, eta nik gertuko musikari xengan, eta pasatea, arka sozial batek abesti bat segiremos juntos, abestixa, bertako kide batzuk esatia, bueno, abesti hau sortu, baina ez gaz bat peko menziuta, kidetako bat izatean, nahi hauzke, ze abesti, jakila gustatzen, eta gero, publiko zegoen, eta gaur egun, euren setlisteko azkenengo abestixa da, ez? Zaila dela, zerk funtzionatuko daben eta zerk ez jakitea, da bainat. Irudiarekin ere bai, ezta? Bai, ez dakit zelako garapen izan duen, baina evidentemente lehen jendeak egiten zituen ekartelak eskuz eta disak eta irudite dugu oso bat, eta ni inkluso horrekin ados nagoz, uste dute, denok dauzkagula gaitasunak benetan irudi, ez txukun, baina behintzat irudiak egiteko. Nire esasin ez, ni mobilarekin esintzen egiten kartelak eta goza guztirik, gero ja, igotzen zoaz, edo aldatzen zoaz plataformaz, edo enalakoa. Baina, evidentemente orain ja, zuzenan irudiaren kontua dago gutxi batzuen esku, edo behintzate esku teknifikatu horien esku, eta horrek, ez da, indiz nago oso ados, eta igual apurra kontra esan gorra izan diteke, nire azkenan, diseinu marka dagoelako horratzean, eta ez dakit zer. Baina behintzat nik errebindikatzen duena da, ostia, denok musika proiektu bat garatzeko bitarteko bat izan behar dela, eta ez hainbeste baldintza bat, ez? Orduan, hor hausnarketa, eta beste funtzio batzuk izan beharretu adibidez diseinu marka batek, ez bakarrik iruditxukunak sortea, ez? Eta gu horretan gabiltza saiakera egiten. Ados. Eskaririk ejatzu falta, kera moduan brigade izan ekin izen, beste hainbat talderekin be basabiltzelako lanean. Plazerra, da? Bai, egia esan, bai, oso eskertuta gaude, gero, gertatzen da batutan igual, datorra talde bat,
eta, simaz, egunak 24 ordu dauzka, eta asteak 7 egun, orduan, bueno, igual ez dago astirik, ez? Edo, igual dauzkazu ja proiektu batzuk epe luzera zehaztuta diez, ekin ez bera, edo brigade, eta ez dakit, eta azkenean, beti zabiltza hor topatzen aukera, guk, ostia, gu saiatzen gara guztiei baiezko ematen, eta guztiei emaitza galik eta landuena ematen, eta nolabaiteko ekarpena egiten batez ere, gusten zaiguna igual talde hasi berri eta ekarpena egitea eta laguntza bat ematea, hasierako bultzada hori ematea. Eta, bueno, askotan zaila da, ez dakit, gu saiatzen gara, bintzat. Egutegi bat zehaztea eta hori ez, norberaren bizitza ere badagoela, ez da, bizi ere egin behar delako, ez da. Bai, beharko. Ederto, ondo iruditzen bajatzu eta irudiaren erritmora ari garen ez gaurkoan, joango gara, kanpora joango gara, Aitziberraren Buruzabarren erreportaje bat ikustera, hain justu ere, Pletina ekoiztetxeko Maite Ponferradarekin egonda eta Aitziberraren Buruzabarra. Bideoklipak egitea ez da ohitura barrixa, baina gaur egun joera handia dau bilduma bat atera aurretik kantu bat irudisekin batera aurkezteko. Goi mailako ikus-entzunezkoak izaten dira horietako asko, film laburren itxura edo formakoa. Arrasateko Pletina ekoiztetxekuek askotariko estilotako kantuen bideoklipak egiten dituzte. Euren bitartez, bideoklip egileen lanak gertutik ezagutuko dugu gaur. Kaixo, Maite. Apa. Ondo? Bai. Bideoklipen inguruan egin behar dugu berba, eta, bueno, Pletinakuek badukatzu, horretan esperientzia. Bai. Hainbat indituzu, Adibidez, zeinentzako? Adibidez, azkena izen da Anixekin, gero egin dugu Bikitik Mas Klubekin, Zero, Infarto, John Diller, ez dakit asko. Hor ikusten dut oso musika estilo ezberdinak dauzela. Bai. Horrek esango dau, batekin edo bestiaken jardun egiteko modua eta ataratzen den produktua ezberdina izan behar dela, aldez aurretik hori pentsatzen da? Bai, azkenian bideoklip bakoitza, genero bakoitzak dauko estilo ezberdin bat. Eta gidoiatik hasten danien bai beste modu baten hasi bizare planteetan. Osea, azkenian genero bakoitzak dauko bere kodigo propioak eta horren barruan bai jolastu bideozu. Altzare urten apur bat bai, inobatzeko eta holan, baina beti jarritzen daue kodigo konkretu batzuk. Bale, alde teknikoetan ez da, larreie sartu barik, baina modu orokorrian, zan duz adibidez Anixekin, ez? Bai. Zabitzela, musika urbanoakin lotzen dugu. Kasu horretan adibidez, ze kodigo die? Sobre todo, dinamismo asko daukola bideoklipak. Azkenian, musika oso azkarra da, eta azkenian mugimendu asko eukitzen daue planuak, edo korte askotan aldatzen die planuak, eta gero bai plano motak bai oso ezberdinak dira. Ez dakit, adibidez, rapian eta holandaz kontrapikaua eta holan asko erabiltzen da. Osea, plano oso exagerauak esango ginen. Eta rockean igual da tradizionalaua dana, nik uste dut. Eta gero bai, sartzen dituzun efektuak eta holan bai oso ezberdinak dira. Eta aukeratzen duzun tokixabe, estiloakin bat atorre edo hori artistaren arabera? Nik uste dut bai badoiela, baina, adibidez, nik uste dut roka dala, igual más estilo 80ero aldala izan, 90ero, holan vintage toke hori ukitzen dagoela, eta urbanoak igual ez dauko hainbeste toke hori, ez? Sobre todo, ez bakarrik irudixan tratamenduan, bebai lokalizazioetan eta ikusten da. Baina, bueno, apurratola modeu orokorrien esan da, zein izaten da prozesua normalien? Normalian kontaktetan dago gurekin, eta guk direktamente botatzen du proposamen bat, hasierako proposamen bat. Eta gero, eurek ikusten badaue eta gustatzen bajakie, hortik ja, azten gare gidoia apur bat lantzen. Eta, karo, kontutan eukita, ze aurre kontu dagoen eta hori dana, porque azkenian ez dauko zer ikusirik eukitzia, ez dakit 3.000 euro edo 800, ez da iguala. Orduan, klaro, hor bai egokitu inbizare eta realista izan, ez? Bezeruak lantzen dugu dana, denbora guzti izan gabiz eurekin berbetan, gidoia ja behin inda dauenean,
gu azten gare preprodukzioakin, eta nik adibidez itzen ditut gidoi teknikoak, eta Jokinek itzen ditu lokalizazioak bilatu, aterretzua bilatu, vestuario, makillaje, biedan dana bilatzen da, rodaje egunerako dana presto egoteko, eta gero ja, azten gare postprodukzioakin, eta hori, lehenengo bialtzen dut egu lehenengoko struktura moduko bat, eurek bai ikusteko. Azkenien ez da iguala nik buruan daukotena, nik ikusten dutela ze daukoten nire buruan, eta karo, eurek igual batzutan ez da bi ondo visualizetan. Orduan beti entregetan dugu hori, eurek apur bat ikusteko nondik norako badan, eta gero ja, behin ikusi dau bienean, guztetan jakiela, igual gure badabi aldatu planoren bat edo zehose, eta gero ja azten naz efektuekin, koloriekin, eta ja, kredituekin, eta bukaten gozan ja. Film laburrak dira, asko. Oso profesionalak dira. Bai. Ez que, badaz bioklip batzuk zuk esaten duzuna, oza, die direktamente film laburrak eta historia batekin, eta kontatzen dago zehose, eta bai, oza, daz batzuk diela horraz de arte, basikamente. Eta gero ja behin itxen duzuenien, produktua emon, bideoklipa emon, hor bukatzen da zeuen lana, zabalkundia bebai. Normalian itxen dugu, reels bat edo bi... Aburpentxo bat? Hori da. Eurak jarteko sare sozialetan, azkenean bai guretzat, gure bezeruai ondo juten bajako guri bebai, ez hori da esaten ondoguna. Osea, orduan bai, ateratzen dugu reels bat, eta gero hortik igual hilabetera edo lan bebai galdetzen dutzeu, aberze moduz, eta holan. Disko bat, bilduma bat atara aurretik, kantu bat argitaratzen da normalin, hori da joera. Bai. Eta azkeneko urtietan, irudita guzti dator. Bai. Zer garrantzia dauka horrek? Nik uste dut, abestixa ona baldin bada, eta bideoklip on bat baldin badauko, abestixa hobi hau badala. Ez dakitzelan esan. Irabazitzen dago. Irabazitzen dago, hori da. Eta gainera, hori, gaur egun sare sozialetan jarrin diozunez, bai o bai, bestela ez sare zititzen. Orduan, bebai da modu bat jentia engantxetako gehiago, ez? Zure musikakin aldo zu engantxau, baina irudi bat eukitzen badau askoz behin engantxe gehiago eukiko dau. Bideoklip bat ona bada, esan duzu. Bai. Hor dudabarik asko eragiten da norberaren gustuak, norberaren zaletasunak, baina profesional moduan bertan jarduten duzula zuk, zer da zuretako bideoklip on bat? Neri asko guztetan jat historia bat eukitzia, bideoklipak. Osa, ez dauko zetan izan, film labur bat behintzet, baina behintzet zehose kontetia. Edo eukitzia, simbologia, metaforak, edo zehose, baina irudien bitartez esaten dut. Neri hori asko guztetan jat. Adibidez, Rosaliako oso ondo erabiltzen dago horrek, rekurso horrek. Eta gero, evidentemente, planuak komposizio politxa eukitzia, kolore aldetik bai tratamendu hona eukitzia. Osa, ez dakit, nik uste dut kontutan hartzen dutela apurua dana. Rosalia aipatu duzu, zure gustoko bat zaletasunetik kanpo baina apur bat produktu honak ataratzen daulak, hori jarriko zeuke adibide. Justo dauko bioklip bat deitzen dela Pienso en tu mira, dala nire ustez bioklip oso ona. Ez que dauko simbologia asko eta benetan gero sartzen basare YouTubeen eta badaz kanalak espliketan dabiela ze dauen horren atzetik. Eta zelan indan taulan eta esaten dozu, ez que da pasada bat. Bai. Eta hemengo beste bat esango nauke Jofen handia bideoklipa, iruditzen jatala zine. Osea, dauko danetik. Historia aldetik da brutala, irudi aldetik da bebai super impactantia, kolore aldetik, gainera gertzen da eneko sagardoi, dala superaktore hona eta bebai, osea, abestixak esaten dauena oso ondo islatzen dau bideoklipak. Eta pertsonaia ezagunak sartziak zertan lagunketan dau? Eltzen da pertsona gehiago, azkenian. Osea, agertzen bada eneko sagardoi bat ja direktamente ikusten duzu eta esan duzu, ikusin biot. Aber zein dagoen honek edo. Ados. Eta amets bat proposatzen badotzut, noren bideoklipa? Norena? Egingo zeuke, erokusteko jatzun. Hor ja bai zaletasunetik doiela, pentsatzen dute asko. Ingo nagoen lan Alexa Darkekin. Zer ba? Ez que, me encanta. Eta nun ingo zeuke? Hori ez dakit. Bilatu inbiko nagoen, baina leku lan dotore baten. Ados. Eite, eskerrik asko. Eskerrik asko. Segi horrelakoak egiten.
Bueno, hortxe Maite Ponferradak hainbat gauza esan ditu, bideoklipen inguruan, eta komentatzen ginen zelako mundua dauen horratzien, ezta? Bai, jo, azten zara pentsatzen igual dela, nire ere igual hartan zen nire zea lanean, ez? Baina ikusten duzu horre maitza finala eta esaten duzu, bueno, junda tal, ez da gizer, eta horrela atera du seriako momentu baten, eta ikusten duzu dela azpia eta asko, dela kolore tratamendua, ez da gizer, planoak, tal igual, eta, ostra, badagoela unibertso oso bat, ez? Bai, ez da. Iker, zupe ikasi dugu hemen, ez da? Bai, nik parte hartu dut alako bideoklipe superproduzio guk zaldiarrenak ekin ningeben bastante potentia produktora batekin, astigarragako produktora batekin, eta pelikula bat, jentia leku denetatik, elektrizistak, bestia arutzakoa, eta gero, bai, kriston montajia. Kriston montajia, esperientzia ederra ulertzen dut, ez? Ez berrixa eta ederra, edo? Bai, politia, bai. Oso interesantea, lo pasa que nahiko karua, nahiko mundu karua da, guretako moko talde txikinan dako, bueno. Eta, claro, dakotzunean bebai jaukeria, zukiteko gauzak, bueno, zeiak eta zara imaginazioa jarten, eta zehose diferentia zaiaketan diken, zure imaginak askotan bebaita, nahiz eta diru asko gaztau, eta nahiz eta elementu asko duki, ideia espaldema da ona, askotan ez du funtzionatzen, eta alrebez, nahiko bideoklip merkia hileke, baina nik uste dut oso importantea dela idea hon bat aukitea, eta aukitea idea bat, kantuakin bat ingo dauena, eta hor da gure borroka, azkenean, askotan profesionalak beuran zea dako, zeuran elementuak eta beuran teknika bat, baina gure txikinan posibilitatea da idea bat aukitea eta hori aurrera erabatia eta horrekin aiatxia gentianaz. Ados haze, Maiteka aipatzen da benean abesti on bat badago irudi bideoklip batekin abestia bera hobea egiten dela? Bai, pentsatut hori eraman daitekela ere mugu guztietara, ez? Adibidez, igual soinu teknikariekin, estudioekin eta distribuzio kanalekin, eta, azkenean, geroz eta gaitasun gehiago, geroz eta maitza hobea lortzen dela, ez? Eta, formula horri ez egitea oso zaila dela. Ados. Ba, ez da irudiak abestia osatzen du, edo, karo, nor da... Ez que elementu... Zein da lehenengo, ez? Argitan nik ulertzen dut abestitik sortzen dela bideoklipa eta ez alderantziz, ulertzen dut holaxe izaten dela. Nik uste dut orokorrian beste unidade ba, beste zerbait da. Askotan pentsatzen du abestian batek eta bideoklip, irudion batzuk batin leke dauela, baina izalek bideoklipe esan irudionak eta esan kantu hona, baina bat itxea eta topa hori da bere elementu bideoklipa da artelan konkretu bat, ez dau kantu bat zeleke txarra, irudixak zeleke txarra, baina funtzionableke dau. Ekartu eska. Funtzionableke dau, dana batera funtzionableke dau, hori da nire oso importantiena. Orduan, mila era dago zorra egiteko, bideoklip batzuk funtzionatzen dago eta egoala bestiak ez dutzu zela esaten, baina irudixak erbaten dutzu eta horrek funtzionatzen dago. Eta alderantziz, beste batzuk kantua da igual elementu importantiena eta irudixak igual ez dako hori, baina oso mundu sakona da eta oso mundu komplejua. Eta hainbat aldagai sartzen dienak, ez da, aipatu zabe Maitepe bai, ez? Historia bat kontatzen aldekoa dela, beste batzuk ez da historia kontatzen, gero beste bat bai pertsona famatu bat ere erakartzeak, baina pertsona famatu bat erakartzeak bakarrik ez dutzu arrakasta ekarriko, zenik gogoen duk eta ez du igual izenik aipatuko, baina pertsona ospetsu bat ekarri eta ez dut esango izenik, buruen baduket, baina ez dut izenik badazpada. Pertsona ezagun bat ekarri, ze pertsona ezaguna dan, Willy Toledo aktorea ekartzen dugu, baina gero bideoklipa berak ez da funtzionatzen, ez dagoelako ideia hon bat, edo dana alako, ez da. Aldagaien arteko osaketa bat izen biko litzakela bideoklipa hon bat itxeko, edo? Ziritzen dukotzen. Niri jente famosuak arteana, bai bideoklipetan, eta bai musikan. Beti pentsau esan xat, bat ingenuidade bat, ez? Karriko tzu hasieran igual jente pinima gehiago, baina, ez bada kantu hon bat, ez bada bideoklip hon bat, ez bada pieza hon bat. Jenteak nire ustez bentsat, zuk ikartzen gozu, Ola Salvador, o edozein, jenteak Ola Salvador leku askotan ikusten da, ez dutzu
ez dutzu erakarri, eta askotan kontrako, osea, bai, ez, artista batzuk leku askotan agertzen dela, eta eta zato, hombre, hau hemen sobreesposizioa hemen ere bazaude. Bai, nire sekula txagustau, gure lana da elementu, kantu honak itea, bideoklipak honak itea, eta gure kabuz, ez pertsona bat kanpotik ekartiatik, eta asko duten da, Featurin eta rollo hori dena. Featurin, ez da. Baina horre, zurin jarrak hor jartia, pentsaien horrek hori oso metxan motzeko, osea. Nik uste egia dela, zuk azean konektatzen duzu aktore horrekin, adibidez ikusten duzu bideoklip bat, konektatzen duzu aktorearekin, sinisten duzu inkluso bere papera, igual egitan dela, sukaldari bat, oena delakoa, eta gero, ikusten duzu igual beste bideoklip batean, rol ezberdin batekin, eta gero beste baten ezberdin, eta zatu guzti. Hasieran ikusi nuen hori, batetik ez da egia, evidentemente ez dela egia, baina gainera sinesgarritasun puntu bat galtzen du, ez? Orduan, nik uste, niri gustatuko litzaiake izatea, gintza zeu zer esklusiboa, eta zeu zer ez dena beste toki batutan ikusiko, ez? Eta, bueno, alor askotan eraman daiteke. Claro, bai. Hori irudira, eta boko guetoket, askotan Featurin kultura hau, musikan bertan beha, bestietan eta zenbat irudi ikusi ditugun estudiotan, musika talde hasi berriak, igual musika estilo horretan ja esperientzia ondixea daukien pertsonak koroak grabatzen, eta askotan irudi hori da gehien erakusten da biena, euren irudi erakustia baino, ez da? Horre igual akats bat dela hori edo? Bueno, akats bat edo bentsat ez dala bez hortan oinarritu beharreko zer. Askotan, sensazio dagoet, bere zure burua gutxiesten moan zabitzela, ez? Dagoet bat ematen biharra, famoso baten biharra, jentean aiateko, ez? Zuk inkantu hon bat, bideoklip hon bat, eta berra jaitezan, famoso bat otortiatik, famosoa jarrituko bea esaten, eta ez zu. Gero, beste, musika genero bakotxak bere bideoklip estiloa daukala, hori aipatzen zaben Maitek, hori, bueno, niretako berrixa izan den zerbait izan da, seguramente musika estilo guztietako bideoklipa beha ikusten dalako, baina badauz ez, dinamismoa, rapa dala, gaur egun musika urbanoar, eta gero, fijatzen basara, badauki antzekotasun batzuk, ezta? Bai, nik uste dute podcast honen justo atal honen izena bera ere ez, irudien erritmora ez. Azkenean, musika estiloak eta bere ritmak dauzkala eta bere ekosistema osa daukala eta azkenean iruditegia horretara egokitzen dela. Iruditegia berosotasunean. Eta, bideoklipak ere horretan dabiltzala ez. Ados. Ederto, irudien erritmora ari gara, baina ezin dugu ahaztu, bihar, Danbakaren sigarren edizioko finala handia biziko dugula, hemendik deia egiten dugu, seminarizora hurbiltzeko jendiari, musikazalez, giro ederra ikuiko dugu, ez dugu orain arte esan, baina primeran plataforman zuzenean botako da biharko final handisa, horrek badakar lantaldearentzako burua uste bat baino gehiago, baina erronka eder bat moduan hartuko dugu. Eta Iker, zuretako galdera, atzera egin behar dugulako desente, 20 urte, hain justu be, Potemkinekin Danbakaren lehen edizioko finalean parte hartu zinula. Ze oroitzapen gorretzen duzu? Hombre, ilusioa, urduritasuna, oin, igual denporia pasau da, eta igual bestera bat ere ikusten duzu, baina momentuan, hori da, munduko importantiena zuretako, zure taldia, eta zure... Eta bai pentsa egin duzu horrek aldatu ingo dauela gauzak, ez? Eta joko zaila, beste leku batera, beste nivel batera, kontzertu gehiago jotera, eta jente gehiago gilera, eta bai, korrekin do, rekordo dagotena, nahiko kontzertua, pitxima, pasau de vueltas, ez? Energia horre danekin eta guinan talde bat potenkime bai oso dana mutekoa, eta oso fizikoa, eta tope, solua moanan, larrei, pasau de frenada. Pasau de frenada, recuerdo hori dakot. Baina gozatu zinuten agertokian? Bai, a ber, ezke oso fizikoa ginen, oso adrenalina zehazan. Hori urtean ziar ikasin behar esan dut beste erabatea desfrutatzen zegu ginen talde bat, potenkin bailatzen oso fizikoa, oso espauen horri sardisa eta energia xautze handi bat, nireketezinean utzik ez, eta bai, oso rekordo ona dakot. Gero ez geben irabazi eta
bueno, gure oso lagunak dian... Hori izan behar notzu, Xaron Stonerrek irabazi zaula, gaur egun, keian... Bai, baina, bueno, egizak... Konta, intrahistoria gure dugu, Ez, intrahistoria. bueno, a ber, egizak oso laguna gara, eta evidentemente postu ginean, baina ben barruan beti dakotzu... Arantzatxo hori. Arantzatxo hori, como diciendo, cago en la puta, hor... Ez azkenean batek bi hau beti irabaztia, ez, eta... Baina egizak da, ez dago recuerdo bat besta de, joa, ekizun dilkustu hartu geben, ez oso politia zen. Egizak gu talde modan bebaia, bueno, bastante ondo funtzionetzen talde basala gaukagun kontzertuak, eta bueno, oso posik olatu gainean gebitzen, eta recuerdo oso politia dago. Ados, kanporaketako emanaldiak eta finalekoan artean, zinuten zerbait ezberdina prestatu, finala propio prestatu zinuten zerbait berezia eskaintzeko edo? Ez dago de recordorik, ordu erdi zan, ez da finala luzea. Finala 45 zan. jaten ginen, bai? 45 minutu. Ez dago recordorik ez berezia ingebenik. Guria zan urten eta, egurra. Dana eman, eta gero etorriko datorri behar dana. Lurrea eta bestia eta urtekoa eta... Ederto. Pasau di, denborak emuten dutun prismatik, oroitzapen hona gorratzen duzu. Bai, oso ona, bai. Eta badakit, danbaka ekimena bera be, ondo ikusten duzula, ikusi zaitxugulako, aurtengo dizinioen be bai, pare bat bider gutxien seminarixoan. Bai. Danbaka ederra iruitza jatzu. Bai, niretako ikusle moan, lehenengo ikusle moan, ez? Oso formatu politia da, normalen taldez ezaguna dira, baiarakoak, urtukoak, eta nik interesan duixa okiten dut jakiten, ze talde dauzen, ze egin dauen, eta oso formatu okisa da, ordu erdiko pildoratxoak, eta guainetako placer da, ordu erditxo bat ikustia talde barri bat, ze egin dauen, nundin ez gauzak, eta hori ikusle moan, eta gero musikari moan, nik uste dut eskertuta egon behar zela, zueri, bazkenean movimentu bat sortzen duzue jako, ez? Gentia aktibo egin duzue, ikusleak aktibo egin duzue, maila bateko produkzioak egin duzue, uste dut genera egin duzuen ze bat movimentu bat dela, eta musikale moan oso nahiz eta parte hartu ez, oso eskertuta egon behar zela, zueri egin duzuen hau betiatik. Eskerrik asko zuei, musikarixek ezin besteko lehen gaia zailako danbaka, nola ez. Baina, ze iritzi holan bote prontuan ez eta danbaka in situ ezagutu ez, ze iritzi dauketzu danbakan inguruan? Uste dut ekimen oso proposa dela. Batez ere, une hauetan gerozita zailagoa da talde berriak ezagutzeko espazioak izatea, proiektuak sortzeko gaitasunak berak ere, eta azkenan danbaka betetzen duen funtzioa oso interesgarria da. Gainera, herrira zabaltzea eta esatea arrasten nahi ez, taldeak ezagutzeko espazio hori, inkluso referentzialtasun puntu bat ere badauka, ez? Eta gero, irabazlein alorrean sartuta, izatea bez diska bat grabatzeko aukera, edo igual, ekin zen jotzeko aukera, nik uste dut oso dinamika polita dela. Ederto, eskerrik asko. Iker, zuka aipatu duzu, finalaren atarian aurduritasuna eta goratzen zen itxula. Aurtengo finalistak, bihar seminarixeko holtzan ikusiko ditugunak, ze sensazio daukien finalaren aurretik. Azteko, Del Val. Oso posik gauz alde batetik, ez ginen espero finalera heltzia, eta posik, urduri bez, oine taie emunbi da, eta hor gabiz kontzertua prestatzen, ensaietan, eta ea ondortuten dan. Ondo doie, ze gainera gabonak eukitza hemen erdien, oporrak eukitza danok irakaslia gare, hasi que denbora eukidugu prestatzeko, lokalian geraketako, eta alde horretik atope goiez. Finaletik, espero duguna, importantiena, garrantzitsuena izango da ondo pasatzea. Ondo pasatzea, eta gero taldia barritxa dan, ez da ondion jendeak ez dauen ez ezagutzen, ezagutzera mutia. Bai jaran eta bai aukera badago Euskal Herri mailan norbaitxei sonetia izena oso entorriko jako. Eta irabazten dugu de lujo egongo zen. Bai, horrekoak ingo, ordu erdiko kontzertua motz gelditzu jakun, orduen indoguna da alde batetik hasiera baten hasi gineanien hor genukan biru abestiz ondion ez genitxuna joten, horrek pixka bat itxura mondotzeu abesti horrei, eta gero geneukan ideia barri batzuk, ondian bukatu gabe, eta hori dana pixka bat
kontzertu borobiltzeko, holako nahasketa bat egin dugu horre guztiarekin. Sentitu doinua, mikrofonotatik datorren oinua. Gisa esan da, nik uste dut, sentien dula danetik, inerbixuak, goguak, ilusinua eta intrigia, eta hor nahasketa badau, danana, eta nahasketa horrekin aurrea ingo eta bezala urtean da. Gisa esan hori erdizpurdiz doia, ze eukiu kanbixua lokalian eta material asuntuaz, baina espero azkenengo hastian kaina mutia eta ondo prestaketia importantia dela. Gisa esan, nik uste dut, espero eula gentia, egotia, batzia, hor, edai diferentetakoak, guk alik eta onduen itxia, eta kompetentzia osasuntxu bat eta sail bat egongo gala hor, eta ambiente hona egongo gala. Buruan dakuna gauzela oso gogotxu, indartxu fangoa dela eta irabaztea goia zela. Sentitu doinua. Ziarte utxuneak ezazten, txakurrek ez dute inoiz aldatzen. Finalan aurrean egisa esan bastante gogotxu gauz, gogoazokin gauz dana muteko, beste gure kontzertua bizitzeko, eta printzipioz hori, kriston gogoakin gauz, aber zen mutun dozkun final honek, eta gogoazokin. Prestaketak egisa esan ondiok asko ez gazi, baina, bueno, poliki ingu, eta hori, ensaio batzukin, espero du finala zuen gustuko izatea. Finaletik, egisa esan ez daku espektatiba edo meta generalik, guruna ondo pasau, disfrutau asko, publikoekin be asko disfrutau, eta eroia hortik etortena, ongi etorri izango. Eta beste taldiakin be, kompetentzia honako eta espero final politia izatea. Bueno, egisa esan, ideia batzuk eukidu hor, zerbait berezia egitea, ze oin arte oso antzeako kontzertua egiten ibiliga, baina fetxa espezial bateako zerbait berezia bagabitzpen zaien, baina ikusiko zuen kontzertuan. Hortxe, Danbakarren zigarren diseinoko finalistak, Del Val, Rebel Noise eta Malko. Iker, entzun dozuna, ikusten dozuna, ze sensazio taldiei dago kixenez, ez dut eskatuko guztitzeko, zein da zure favorito, edo esatea gure bagozu, ez doko inungo erazuik, baina zen bateraino ezoketa ituzu finalistak aurtengoak? Rebel Noise ikusten nago nintzen, joe behinean, Danbakan, eta Del Val ikusi dut telebistan, eta Malko ez dut ikusi Danbakakoa, baina ikusi dut oinatin, zuzenean. Bai, kalian. Ondo, guztitzeko ilusinota dauzela, politia da. Nik uste dut, pronostiko batzuk dauzela, favorito batzuk, nik bentsat uste dut, favorito batzuk, baina gisa da. Favoritoa ontsi behar du niretako bentsat Malko da, baina Malkok gazteazeari irabazi dau, eta ez dakit horrek ze epaimaikoko lagunen artean ze norainera egingo dauen. Ze zorra eraziko dauen, eta gero gisa da, karo, konfiantza puntuak, hilekela gozauko kertu, eta askotan espero duzu gauza pasaitzia, eta gero egunean bertan batematek sorpresa bat emuten badau, o batematek egun txarra baldin badako, o edozen gauza, bestaldera pasaien dela hori, edozen momentutan, orduan, politia interesantea dugu. Ados, zu bainat, ez auketa juzu, Rebel Noise badakite. Kutxunak dira, bai. Horrek zure kutxunetako batzuk. Rebel Noise esa parte, beste bitaldei zoze braukotzu, Malko entzun da neukan aurretik, gomendatu ziatelako, eta, bueno, ez dute, harritu nahu, hain estilo ezberdinak egotea finalean, onerako, eta, proposamen oso interesgarriak, eta, ikusiko daia zeinek irabaziko duen, baina, proposamenak onako bintzat. Ederto, gogoratuko dugu, finalean, kasu honetan aurten 40 minutuko emanaldisa eskainiko dabiela, aurreko kanporaketan ordu erdiko emanaldisa izan, oinguen 40 minutu,
estilo anistasuna finalean islatu da, Danbakan bertan eta 2004tik lehenengo ediziotik islatu dan moduan, eta hori uste dut oso posgarrixa eta aberasgarrixa dela, debagoienean hainbat musika estilo lantzen dielako, eta hemendik aurrera, gonbidapena luzatzea seminarixoan, bihar biziko dugun gau berezira. Bertan jakingo ditugulako, ezin dugulako aztu, sari nagusia zein izango duen, hori epaimaiak bertan erabakiko dau, finalaren 40 minutuko emanaldi horren araberako izango delako, eta disko bate grabatzeko aukeria eskainiko jakie. Gero publikoaren saria, abenduaren 14an ja itxizan, urtarriaren 14an markatu itxizan publikoa botoa emateko aukera, orduan jakinaraziko da zein den irabazlea, eta orduan jakinaraziko da bai, Danbaka eta Ekinez musika elkarteak zein irabaki daubien, 2025ko maiatzaren 30 eta 31an, Bergarako Labegara eta osoan jotzeko. Hortik, holaxe itxiko dugu gorko podcasta duritzen bajatzue, irudiaren erritmo ederrean joan gara, eskerrik asko Beñat, eskerrik asko Iker, placer hutsa izan dalako, eta jarraitzen dugun, eta Danbakara gonbidapena itxen dutzuet, badakite akaso ezingo zaila etorri, baina jarraitzu zue bestera, modu batera edo bestera, gu oso eskertuta zuek hemen egotiaz, eta zuei ikusentzuliok, aurreko edizioko finalaren satitxo batekin utziko zaituztegu. Ara maizotik, The Clayton! Igo daitxezena etorri daitxezena dana, zorionak! Suitza txikitik, ara maizotik, The Clayton Boskotia, rock and roll, show ederrakin, zorionak! Pasamortura ongi etorriak izan zaitezte. Zorioi putre, da zubea, zuen begia. Zurire, urre gorria gura duzue, gade zure ingabe, dinamitak gulatzen mendia. Sarraskia dakarroan, bufaloa, azagerazo! Gozeak ez durrekin gabe, pasamortuko hautsa izango zente. Eskerrik asko, ez da besterik. Pasamortura ongi etorriak izan zaitezte.